Kaixo, Arrigorriagako udaletik kezka handiz, bizi dugu nagusien egoitzetan koronavirusa dela eta ematen ari den egoera. Jakingo duzuenez, Arrigorriagan badaukagu Arandia egoitza. Foru Aldundiaren eskumena den arren, hasiera-hasieratik Arrigorriagako udaletik laguntzeko prestutasuna erakutsi dugu. Telefono bidezko harremana izan dugu zuzendariarekin, 2 aldiz bidali dizkiegu NBak, eta bertako langilentzako ere ostatu eskaintza egin dugu. Hala ere, nagusien egoitza kudeatzen duen enpresako arduradunak argi utzi izan digu ez zigula informaziorik emango. Erabaki hori, Bizkaiko Foru Aldundiaren esku utzita. Gauzak horrela, gutuna helarazi genion Bizkaiko egoitzen arduradunari, baina ez dugu erantzunik jaso. Badakigu egoera oso zaila dela, eta laguntzeko daukagun borondatea eta prestutasuna berresten dugu. Baina baita ere, Bizkaiko Foru Aldundiari gardentasuna eskatzen diogu familien, herritarren eta udalaren eskubidea delako.